Hemen ematen den taula honetan agertzen dira sustantzia desberdin batzuk. Ikus ditzagun zeintzuk diren. Hau da C4H8 eta hau C4H10. Bueno, A atalean aipatzen da N-butanoaren 14,5 kilogramo erretzen direla. Zein da hauetatik N-butanoa? Butano arrunta. Bai, C4H8 hori ez dugu ariketa honetan erabiliko. Izango litzateke, ziklobutanoa adibidez. Gure kasuan N-butanoa, beraz, datu hori ez dugu erabiliko. Erabiliko dugu hau, gero, errekuntzan badakigu karbono monoxidoa eta ura sortuko direla. Beraz, karbono monoxidoa ere, soberan dago. Orduan, lehengo egingo duguna da, idatzi, atalean eskatzen den erreazioa N-butanoaren errekuntza hori aipatzen da. Oxigenoarekin doitzen dugu, beti bezala, karbono dioxido eta ura emanez, eta badakizu nola doitzen den, hemen 4 bat jarri behar dugu, hemen 5 eta hemen 13 erdi. Orduan, lehengo eta behin, jakin beharko gendukena da, zein da erreazio honen entalpia. Hau da, zenbat kilojoule askatzen diren erretzen den mol-butano bakoitzeko. Bueno, hori, Hesen legearen arabera, badakigu erreazio baten entalpia kalkulatu egin daitekela, ezagutzen baditugu erreazio horretan parte hartzen duten sustantzia guztien formazio entalpiak. Hemen egingo dugu batura produktuen formazio entalpiak ipiniz, eta hemen egingo dugu batura, baina erreaktiboentzat gauza bera eginda. Bueno, hasten bagara ordezkatzen, emandako balioak, 4 bider, -393,5, hau kilojoule moletan dator. Eta 4 mol dira, beraz, molak desagertuko dira, gehi 5 mol, uraren molak, bider, -200,41,8 kilojoule moleko. Ken, eta orain hemen, ipiniko ditugu erreaktiboak. 1 mol, butanoarena, biderkatuta, -124,7 kilojoule moleko. Gero etorriko litzateke oxigenoarena, baina badakigu 0 dela, eta hemengo eragiketak egiten badituzu, ematen du -2618,3 kilojoule. Hori da, askatzen dana gure erreazio honetan, begiratu erreazioa nola idatzita daukasun. Esan duzu, mol bat butano erretzen danean, orain kalkulatu dugu askatutako beroa, beraz, hemen jarriko dugu, hau dela, erratzen dan mol butano bakoitzeko. Edo, bestela egin dezakezu, mol bat butano erretzen danean, hiruko erregela baten bidez, esaten duzu, 2618,3 kilojoule askatzen direla. Baina gure galdera da, ia zenbat askatuko dan, 14,5 kilogramo horiek erretzen direnean. Egin behar dozuna da, 14,5 hori kilogramoak gramotara pasa 1000 kilogramoko, eta gero 58 gramo mol bat dela jakinez, horrelatarako dozu zenbat mol butano erretzen ari garen. Eta dira 250 mol butano erreko direnak. Hori jartzen baduzu hemen, zenbat askatuko da, hiruko erregela hori ebatziz, lortzen duzu 674.000
575 kilojoule askatuko direla. Hori da atalean eskatzen dena. Ataleko erantzuna. Orain, bigarren galderan eskatzen dena da barne energiaren aldakuntza. Dakizunez, erlazio bat dago delta H eta Qpren artean bardinak direlako. Entalpia beraz da bero, askatutako beroa prozesua presio konstantean gertatzen denean. Baina barne energia da volumen konstanteko beroa. Dakizu erlazioa Qp eta Qvren artean. Orduan, delta H eta delta Eren arteko erlazioa ere ezagutzen duzu. Ariketa honetan eskatzen dena da, B atalean eskatzen da delta E. Hau da, barne energiaren aldaketa. Eta hori lortuko duzu, goiko berdintza horretan askatuta delta H ken RT delta N. Hau da, barne energia aldaketa da delta H, oraintxe lortu duguna, kontuz zeinua, minus 600 da 64.575, hemen zeinu epini behar dugu, delta epintzen dugunean. Aurreko atalean erantzun dugu zeinu barik, baina esan dugu askatu egiten direla. Bai? Horrek dira kilojouleak, ken, eta orain dator R. R-ren balioa da 8,11 joule, baina guk kelbinetan, kilojouletan ipini nahi badugu, 1000arekin zatitzuko dugu, eta izango dugu honek kilojouleak direla. Zati, gradu kelvin, mol. Hau da, termodinamikan erabiltzen dugun R-ren balioa. Eta orain, faltatzen zaigu delta N-ren balioa. Delta N, erreazio honetan, zenbat balio du delta N-ek? Eskuinean dituzu 4 mol karbono dioxido eta 5 mol ur, baina ura egoera likidoan, ez badigute zer esaten, egoera likidoan dagoela suposatuko dugu, eta gero ezkerreko atalekoak izango dira mol bat butano eta 13,5 mol oxigeno. Hau da, geratzen da 4 ken 7,5. Berdin, minus 3,5 mol. Hori da delta N-ren balioa. Orduan, hori da hemen ordezkatu behar duguna. Eta hemen eragiketak eginez, lortzen dugu delta E-ren balioa dela minus 664.064,9 Hau da, ikusten duzu, hau kilojouletan adierazita, ia izan dezakegu da hemen lortu dugun balioa. Hori askotan gertatzen da. Gai hau, bigarren gai hau, hemen dagoen gai hau RT delta N oso txikia izaten da. Eta askotan 0 ere izaten da. 0 denean, borduan, delta H eta delta E bardinak dira. Edo, beste modu batera esan da, Qp eta Qv. Hemen, lortu dugun aldaketa txiki hori, azpimarratzen dugu, emaitza moduan hemen daukagula, eskatutako barne energiaren aldaketa.